Joan den astean iragarri zuen espetxe agintaritzak 3 urte dituen Xuaren gurasoak Pikasenteko espetxetik Aranjuezekora leku aldatuko zituztela. Hainbat hedabideak dagoeneko eraman zituztela publiko ere egin arren, oraindik Pikasenten jarraitzen dute biek eta ez diete leku aldatuko dituztenik modu ofizialean esan. Baita nunbait badago asmo hori instituziones penitentziaresen aldetikan, baina beraia joandik ofizialki ez diete ezer komunikatu. Atzo ontziren lagun batzuk bisitan, eta oraindik Pikasenten daude biek. Ez dakigu noiz pasako dituzten edo eramango dituzten Aranjuezera. Urtarrilaren 19an bete zituen 3 urte Xuak eta ondorioz gurasoak espetxean utzi eta usurbilera itzuli behar izan zuen. Usurbila etorri da bizitzea eta bere amonarekin ja aurreskolara hasi da, lehenengo egokitzapen orduak eta oso harrera ona izan du, ja bere ideak eta zai zeuden egia esan, bere argazkia jarrita zuten eta umea ondo ikusten da, momentuz. Pentsatzen dut izango ditula bere utzuneak, amaren eta aitaren utzunea nabarmentzen hasiko dela laizter, baina berez umea oso posibila da, ondo dago. Bertsio ofizialaren arabera beti ere, gurasoak Euskal Herritik hurbilago zegoen espetxe batetara gerturatu nahi zituzten, baina faktore berri baten ondorioz aldatu dute iritziz. Aranjuezera emateko arrazoia edo jarri dute olatz berriro aurdun dagoela. Olatz 13 asteko aurdunaldian dago eta orduan nunbait ba omen zuten, beti oso zalantzan jartzen dugu guk, ba omen zuten gertuago edo Euskal Herritikan gertuago dagoen espetxe batera hurbiltzea. Baina, ja faktore horrekin, olatzen aurdunaldiarekin, erabaki dutela gertuena eramatea Aranjuezera. Gertutasun hori 80 kilometro gutxiago, hori da hurbilketa. Agian ere jarriko dituztela modulo berezi bat badago Aranjuezen, nun zen harremazteak edo parejak edo bikoteak elkarrekin egoten aldiren umearekin batera. Orduan badirudi horra eramatekoa dituztela. Ez dakit abokatuare jakinarazi dietenez eta horrela. Momentuz, oraindik Pikasenten daude. Egoera are larriagoa da, kontutan izan da Xuaren 2 gurasoek ezarritako zigorraren 3 laurdenak bete dituztela dagoeneko eta ondorioz baldintzapeko askatasunean egon beharko luketela. Baldintzapeko askatasuna izateko baldintzak betetzen dituzte, 3 laurdena betea dituzte, 2. graduan daude eta holako panoramarekin oso gutxi falta zaia bukatzeko urte eta erdi bakarrikan geratzen zaie eta kasu ezin hobea da nahi baldin badituzte keinu batzuk ere egiten hasi eta flexibilizatzen beraiek dioten bezala. Xua gurasoekin etxera plataformak atxikimendu ugari jaso ditu, Orion eta Usurbilen 2500 sinadura bildu dituzte eta 2 herrietako udalek eta baita Gipuzkoako batzar nagusiek ere alaba gurasoengandik banatzearen aurkako jarrera erakutsi dute. Bitxia da, adibidez, ze hori atxikimendu guzti horiek lortuta ere batzutan epaileek egiten duten interpretazioa. Adibidez, Patxik eta Olatzek eskatuta daukate baimen kanpora irteteko baimena. Hori berez, eskubidez, legean jartzen du, 2. graduan baldin bazaude eskatzen alduzu. Eskatu dute eta epaileek ukatu egin dira. El permiso resulta en este momento prematuro, desaconsejable y difícil de entender socialmente. Hainbeste atxikimendukin ez dut uste inolako elkarbizitzarako ez Orion ez Usurbilen eta ez Euskal Herrian ez lukela inongo alarma sozialarik, desaconsejable ez dakiz zergaiti, zeren umearentzat, desde luego, familia banatuta egotea bai ez dela hori oso akonsejable. Eta sozialki ez dela ulertuko, hori da ulergaitza egiten zaien apur. Xuarekin 103 dira dagoeneko euren gurasoren bat edo biak espetxean dituzten adin txikikoak. Xua, joan da Asteleenezkostikan 103. motxiladun umea da. Neko zerrenda luzea daia da. Batzuk badaude, ustetan daude 4 ume beren amea eta aitarekin kartzelean, euskal presoen umeak momentu honetan, baina Xua dago zerrenda luze horretan.